Hementxe nabil lagunak, dana txil, gaurko gaztiak esaten duen bezala. Zeona den tea, hidratatzeko, sabela betetzeko, aktibatzeko, eta baldakizue, nundikan ekarritakoa den tea hau. Ez da txinatik etorri, ez da txinakua. Zer, Inglaterratik? Ez, inglesek te asko hartzen dute, baina te hau ez da Inglaterratik etorri. Entzuten alduzue hau. Bai, Lapurditik etorri da te hau, zehazki Uztaritzetik. Eta gaur, gurekin izango da, ekoizten duna, Mikel. Kaixo lagunak eta Mikel esklamadon, ongi etorri jauna. Mil esker zuri. Mil esker riri. Enekin Euskal Herrian tea ekoizte esanikan. Bai, hemen duzu bira. Austo fresko-freskoak, goizuntan bildutakoak. Beraz hori ez naiz txinara joan biltzera goizuntan. Gaur bertan goizian bildu ezu. Bai. Eta lurra ona alda guria hemen tea ekoizteko? Lur azidoa behar dugu. Lur azidoa, badaka orduan, ez da? Hemengo mendietan edo zelaietan iratzea ikusten bali moduzu, Bai. azidoa duzu, lurra. Beraz pentsa, Euskal Herri kasik guztian, badugula lur ona hori egiteko. Bikain, eta noiztikan aizea ekoizten hau hemen? Asintzen lehen landareak 2020an, 21 asintzen lehen landareak landatzen, eta ongi atera zen, lehen negua ongi pasa zuten, eta geroztik ibili naiz gehiago landatzen, eta hori geroztik ari nahi hori. Eta ordu te salea zehazu, ez da? Edaten zenun asko, edo nola te salea bilakatu naiz. Bilakatu zean. 2020 arte kasik 2 litro kafe edaten dituen. Bai, egunean. Eta gero pixkanaka hori. Hau deskubritut, tea, eta gaur egun kafea ere segitzen dut, baina teak. 2 litrotik jetxizea. Hori bai. Eta, zete mota landatzen da hemen, pentsatzen dut, barietate asko ongo diala, ez da? Bai, pixkat da mastik gintzen bezala, matxan bezala, baduzu landarea, ostik kamelia zinentziz, kamelia familiko landarea da, baina txinakoa, eta kamelia hortan badira barietate ezberdinak. Eta batzu berdea egiteko onak, beste batzu beltza egiteko onak, baina edozein landarerekin edozein kolore egiten duzu. Bai, segun sasoitan jasotzen duzun edo nola? Askotan udaberrian, hasten gire udaberrian orain, biltzen eta gehien bat ferdea egitea, te berdea egiten. Udaberrian freskoa egitea eta udaberriak eta gau hotzek freskotasun hori emaiten baitute. Eta gero udan gehiago te beltza egiten dugu. Baina ez arazorik ere udan te berdea egiteko, edo udaberrian te beltza egiteko ere. Bikain. Bueno, eta sukalden zemuz moldatzea? Eski ongi. Ongi? Bueno, mufuleta bat ingo dugu, ikusiko zuen, egundoko ogitartekoa da, eta aldi berian te bate bai prestatuko dugu, ez da? Ogitarteko honekin hartzeko. Adi lagunak, egundoko errezeta, egundoko gonbidatu gauta. Bueno, lagunak eta Mikel, garatuko izuet errezeta goiteko garaian nundik noa biliko gehan. Opila eta ana prestatuko dugu, eta opila egiteko hemen dakau, semola, garillana, eta gari irina. Naztuko dugu, urakin, gatzakin, esti pixkatekin, legamia, nasketat emango jau, eta olio gotako dugu. Autoliziz pixkat utziko dute, gero amasatu txiki bat eman, eta opi guztien prozesua bezala. Bolatxoa gateako ditugu, ondoren, fermentatu, jarriko jau sesamo pixka gainean, laberatu, gero ingo deuna da aliño berezi bat, bokata honek bai edo bai eraman behar duna, olibekin indakoa, eta beste osagai guzti hauekin. Eta lehendabiz ingo deuna da, piperra laben erre. Gatza eta olio pixkatekin. Oliba berdek eta beltza dazkau, baratzuri pikatua, limoia, oreganua eta tomate puxketak. Eta gero, entxala bate bai prestatuko deu, tomate, hemen dakaun letxuakin, hemen dazkaure bai brotetxo batzuk, eta hor rabanito batzuk. Eta ingo deuna da, martxan jarri. Bueno, azteko eta behin, hau laben nik sartukoet, oso ondo, eta zugun gozean asketa hau prestatzen, bale? Bai. Errez, inberden dana txikitu eta bol baten sartu, bale? Gero laben erretzen daunean, bai piperra sartuko jo barrua, bale? Ingozuna da hemen, olibak moztu. Txiki-txikitan, ez? Txiki-txiki. Ados. Aritotan hola nahi badezu, edo nahi zumizak,
baratzuriale pare bat txikituta, eta bertara jun botatzen. Garrantzitsua hemen mingaina ematia da, bale? Hori, arazorik gabe. Oso ondo. Hasiko nahi Bueno, hasi, bai, ekin diozu. Bueno, eta, kontatu, ze bihar du, telandareak gure, baratzetan edo menditan ondo hasteko. Azkenan Euskal Herriko klima, erresa da. Ez, lujazidoa aipatu dugu, ezetasuna, hori bai. Ura berdu, asko, euria bai, ezen beste. Horregatik askotan gure pentsak maldan dira, ura jausteko pixkat eta ez egoiteko. Beraz, ezetasuna gehiago airean, haizean eta hori. Aski ezea, beraz, egoaldeko haizea eta ez du burtsutzaz asko maite. Eta hori da, azkenean temperatura gozoak, ez sobera beroak, ez sobera hotzak, baina landarea -12 gradura egoten da. Beraz, arazorik ez dugu, nahiz eta ortean dukan dugun negu aski hotza, bizika ongi pasadu. Eta hori, azkenean, pixka tropikala ez, Euskal Herria tropikala bilakatzen baita. Bai. Orduan baino, gehiago gustatzen zaio lehorrantzea edo hotza, o danetik bihar du, esan dut esan? Gozoa. 15 eta 25 gradu artean. Noiztenka euri pixkat, noiztenka eguzki pixkat. Haundik iten dia, txikik dia, enzeto bat bezala da, o nola da landarea? Landarea usten bali moduzu, 10 metroko arbol bat egiten du. Zuaitza izan du. Bai, txinan eta oianak baitu zuelakoak, te landarekin eginak. Baina guk ziten dugu, atxikitzaitu dugu sasiak bezala. Piskat maina baten neurrian. Kimatu ondo eta gero eskura jasotzeko. Hori, kimatzeko eta ekoizpena egiteko, eta gara jauetan horreinik nik tikia ditut, eta bizkarra hausten dut. Beraz, arian ez itxoiten unditzea piskat, metro bat eta hogeiera, horrein nire neurri honean izaiteko eta biltzeko. Zenbat dakazu, zenbat lur zai berda? O ez da asko behar, ekoizpena handia ematen duzu eizka txiki batek edo? Hau da galdera ona. Nagozu lehenak gira. Kasik hori egiten bai Euskal Herrian, kasik bai Europan ere, eta modelo ekonomikorik ez da. Nagozu nik badut hektare txiki bat, hektare bat, gutxi da. Zenbat landare dazkazu sartuta? 4.500 landare. 4.500, masti bat bezala, bata besten onduan edo? Hori, 50 metro guziz, badut landare bat. Eta beraz, eritasunak ere saiesteko eta guzti, saiatzen gira albezen gutxi zaiten, haizea pasatzea, eta hola, eritasunak eta ez dira etortzen. Bikain. Eta, adibidez, zainketa berezik handaka edo? Momentuko ez. Hori, jamezala, lehen urtean, bai, txikitikak iristen baitira, eta beraz, ureztatu behar ditugu lehen udan. Bai, guain dira sustraik motxa dazkaela. Bizpairu hasteko idortea baldin bada, hori bai, ureztatu behar ditugu lehen urtean, eta gero normalki autonomoak egoten dira. Beraz, azkenan, eritasunik ez du momentukotz, basurdeak eta basaguntzak esartu dira, baina kalte gutxi egin izkiate. Ez dute gogoko, iten dio euska edo... Basaguntzak pixkat, bai. Bai, baina, ala ere, azkenan... Kimu freskok eta topatzeituen nian igual, ez da? Freskok ez. Azala. Zaharrak maite ditu. Zaharrak maite ditu. Baina, gero pakto bat egin dugu, gure artean, eta pixkat uzten diot, eta berak ere niri uzten diot. Bai, horrokorren izaten da, oskola o zuaitzan azala jaten badu, orduan bai zuaitzan minaitia dakala, ez da? Hori bera dajekin egiten badu hori bai. Baina, momentuko ongi pasatzen. Ondo. Egia esan, naturakin batin behar da, lagunak euki behar dira animali basatiak bai, ez da? Hori da. Azkenan, gainera nik nire pentsak eta oian erdian ditut. Beraz, animali basatiak eta hortik bizi dira, bai txoriak, bai animali loiagoak ere. Beraz, onartu egin behar dut. Haien pixkat haien ere moan bizi naizela ere, eta dena ezin dela itxi. Ari gira garaietan dena isten, baina... Bikain, hori esatezun adibidez, Segurola ezautzen duzu, landareak dazkana, Inigo Segurola. Bai, Inigo Segurolak esatezun, baseskala beak bere baratzian, topo batzuk, ez da? Eta beti zulu hain, da beti handitu, eta beti hor trampa jartzen, da beste, eta esan zuen lagunak indiala, eta ja, batzutan okun iten diala, beste iten diala, baina harmonian bizi diala. Hori da. Garrantzitsua. Hori da. Bueno, eta, hau dena, nola okurritu egiten, Esan, markatu? Aski duzu edo gehiago duzu? Bota, initen, bai, denak txikitu, bai, denbora dakau, eta nolatan okurritu zitzaizun hau? Begira, aski erreski, ez da Japoniara, ez da Txinara joan. Badugu denak irudi hori pixkatea handik heldu dela, asiatik eta heldu dela, eta nik azkenean Azoretara joan nintzen, oporretara. Zeleko erra, nire ondan hauan. Azoretan bai, beraz egon zira Sao Miguel uartean, uarte nagusia, eta naguzu uarte hortan bada tesoro handi bat, eta bide nagusia hortik pasatzen da, eta turista handik ibiltzen diren turista guztiak tesoro hori bisitatzen dute. Eta beraz, han deskubritu nuen, politatxe nuen, kultura bezala, eta gero kuriositatez, zer da landarea, eta hor deskubritu nuen landarea kamelia bat dela. Eta hemen kameliak gure baratze guztietan baitugu, baina kamelia japoniarrak, lore politak emaiteko. Eta tea ezin da egin. Eta azkenan tea zada kamelia txinatarra, lehengusua, kusia.
Eta beraz, hau deskubritu nuen, eta kuriositatez, eta gero pixkanaka lujak atseman dituen, hau zen ere iparralean gure zailtasuna handiena lujak atsemaitea da. Nire burasoak eta ez dira laborariak, beraz lujik ez nuen nire familian. Eta hori, konfinamendu hortik pasada, garai latza hortan, beraz burumuina ibilida pixkat pentsatzen. Eta azkenan pixkat hori, ate guztiak idiki zaizkit, ateak edo loioak ezakit, baina dena idiki zait, lur atseman, landareak atseman, oartu naiz eskaera bazela, gizartan da jendeak geroz eta te gehiago daten zuela, kafea baino, eta beraz, pixkat txikitako ametsa bete nuen. Hori, txikitatik banan ametsa hori laboraria izaitea, eta hori. Bueno, eta orduan hortze zabiltza eta guztua, ez da? Bai. Eta esan dentzun bezala orduan, irtera badaka, eta ze jendek egiten dezu? Hori etxea juten da jendea erostea, o internetik saltzen dezu, o leku berezitan, edo nondik noa ibiltzen? Piskat denetarik. Egeran, seatzen ez gehien bat hemen Euskal Herrian saltzen, eta bertako jendeari. Gero, oartzen nahi ez, gerozta gehiago, ala ere, iria hundietan, edaten dela, badut eskaera handi bat Parisetik, baina ari nahiz pixkat frenatzen eskaera hori, saiatzen nahiz pixkat Euskal Herriko lujak, Euskal Herriko populuari edo gizarteari balio dezan. Odan, ari nahiz gehien bat hori hola saltzen, zuzenean, merkatuetan, webgune bat ere hori badut eta denda online batekin. Merkatu batzuekin, ondoko denda batzu ere, kafe, te, denda, saltzaileak eta guzti. Eta gero iria hundietara, Bordale, Parise, eta han ibiltzen naiz, hain hitz ere saltzen. Ondo. Eta, lehen hori bai bazenukan interesatian inguruan, edo kasualitatea izan zen? Kasualitate gutxa. Egia nik ikasketak eta egin duen maasti zain izaiteko. Arnoa maiten duen nahi, arnoa eta maastiak kudeatzea, orokorrean. Eta azkenan iparralean gutxi dugu, arnoa irulegiko sotoa parte, eta sororik ez duen atxeman, lurrik ez duen atxeman, eta pixkat bazter batan utzi nuen. Ideia hori laborari izaitea. Beraz, beste mundu batan egon nintzen lanean, ingurumenean, eta gero hori da, 30 urterekin, deskubritu nuen egun batetik besteratea, ejan bezala, eta jo. Bueno, garbi zen eukana zan, lurrai heldutan bizi nahi zendula, ez da? Bai, hori bai, behar da, kanpoan egotea. Eta esan dezu, zuri nundik etorri zaizu hori, esan dezu zure gurasok eta ez diala... Batere, ezakit. Kontra eramatearen, gurasok. Ez, batere. Behar da pixkat, baina. Ez, baina kanpoan egoteko guztua, lan fisiko bat egitea, harreman hori goitea, eguzkiarekin eikitzea eta lan egitea eguzkiarekin. Ordularia guztea. Eta eguzkiarekin egoita lanean. Ja, eta ilargiakin, zure zeak hilbera izena, ilgora. Ilgora ez hilbera, hilgoran harrapatzen dira ostoiek, edo ilgoran landatu zen dena, edo... Ez, alderantziz. Bada gauza du, Euskaldunok badugu lotura hori ilargiarekin, ez? Horia. Eta izena politatxe bat egin, ilgora. Eta saiatzen ez naiz eta ez den biodinamika osoa, baina saiatzen naiz ilargiaren zikloekin lan egiten. Eta lan gehienak egiten ditut hilbeherean. Baina izen bezala, hilbehera, ez duen nahin politatxe maitean, eta hilgora askoz gaina hilgoran denbora libre gehiago da kasu, ez da? Hori da, azkenan hori da. Bai, beraz landaketak eta ostobiltza beti hilbeheran egiten dira, alba da, hau sinestu ala ez, baina kalterik ez egiten. Baina esatu zer handia dakala, esaten du, bai, hemen aintzinatikan, bai baratzan, bai kimaketak, bai txerri boda, bai gauza guztik, hilbera o hilgora, esaten du, hor badator sabia gora, edo bera, hor duen badaka desberdintasuna, ez da? Hori da, sinpleki hori da. Gero nik zinez balduen zentzu bat, hori geroan ikusiko dut, nahiz eta zientifikoki ez da frogatua, baina sinisteak ez du kalte egiten. Nik hori banekan, egun baten, esan du, hemen landatuko ditu tomatek, eta ingoet, 2 hilabete. Egunero bat landatu. Bat. Eta gero egon berkozun, hemen tomatia bai, hemen ez, hemen bai, hemen ez, hemen bai, hemen ez, ez da? Ez detin, da gogu egiteko. Bueno, lagunak, hemen txe, itzein, lan pixkat egin deu, ingo deuna da autolizia gutzi, ordu erdi oten da hor naztuta, ordu erdi onda gero ja, bere irinak hartuko deura, eta gero lantzen hasiko naiz, eta bitarten ingo deuna erreportai bat ikustea jungo geha. Bagoaz janari mexikarraren bila, adurrena, eta segituan gaude bueltan. Kaixo, Joseba, ándale pues, hombre, ze moduz, venga, guazen gaurkoan, adura rieta, ondarribitik,
Mexikoz jantzita, goazen zukaldera, tako batzu prestatera, tuturuntun! Gaurkoan, tako mexikarrak ingoitu dugu. Normalian, dire al pastor, edo kotxinita pibil, baina gaurkoan erabiliko du mingaina, han ere asko erabiltzen delako. Eta zehozer desberdinetiko ere bai, arto irina horia izan darren, urdina erabiliko dugu. Hortarako, erabiliko dugun osagaiak izango dire, mingaina, arto urdinaren irina, tipura gorria pikante pixkatekin zapore gehiago emateko, eta aguakatea, tipulina, tomatea, eta bisitasuna emateko lima eta martorria botako dugu. Lehenbizi hasiko gera mingainarekin. Hasiko gera egosten mingaina, presioezko kazuela edo kazuela arruntan. Biduina ateatz arte. Gutxo gara bera presioezko kazuela izango da ordu bete, eta kazuela normale batean lau bat ordu izango dire. Erabiliko dugu baratxuria eta laurel ostoak ere bai. Aspaldi, behiatikan dana jaten zen. Gaur egun, xerrak, solomilua, txuleta hori jaten dugu. Baina mingainare parte polita eta interesgarria izaten da. Gure amonak erabiltzen duten asko, nik. Nire amak ez egunero, baina astero mingaina jaten genuen etxean. Orduan da, pixka bat berpiztu edo jendeare bai ezagutu mingaina beste moduru batera eta jolastu dadila bere etxean probatzea plater ezberdinekin. Bitartean ere bai, prestatuko dugu gure guakamolea. Hortarako aguakatea erabiliko dugu, txikituko dugu desente, tipulina ere bai fin-fina moztuta, tomatea ere bai fin-fina moztuta, eta gehituko dugu lima zukua gainetikan. Mexikon tako egiten duten jendeak, takeroak, erabiltzen dute behiaren burua. Behar egiten dute egosi buru guztia. Eta orduan oso famatua izaten da, mingaina, edo karrillerak, edo olako korte desberdinak takoan prestatzen dutenak. Zergatikan izaten da, azkenean, haragi horiek dakate grasa puntu gehiago, ez da? Gelatina gehiago, zapore gehiago, intensidade gehiago ere bai. Eta printzipalen azkenean hoize da, takoaren tortilla gatzari gabe izaten da, ez osua da. Orduan, haragi horiek dakate indarra, potentzia. Eta zuen etxean, ez baldin badezute nahi mingaina erabili, txankarra, edo karrillerak, edo bustana adibidez, haragi grasotsuak edo gelatina asko dutenak erabili. Bitartean, prestatuko dugu gure binagreta, hortarako tipula gorria erabiliko dugu, fin-fin moztuta, martorria gehituta, lima zukua gehituta, eta pikantea nahi duena, bakoitza bere gustora. Eta prestatuko dugu gure takoak. Hortarako irina erabiliko dugu, ura botatzen dugu, irratatu egiten da, pilotak egingo ditugu, eta hortikan prentsakin zapaldu eta sartaira pasa. Euskal Herrian talo dazkagu, Mexikoan takoak. Desberdintasun puntu handia daka. Takoak egiteko, lehenengo gauza, artoa egosten da karearekin. Egosi eta gero, freskatu egiten da, eta masa bat egiten da. Gero masa hori lehortu egiten da, eta ja, bakotxetan gordetzen da, urte osoan. Eta gero, erabiltzeko da, ura pixka bota, masa egin, eta listo, preparatuta dago, danak takoa egiteko. Euskadin, egiten ditugu taloak arto freskoarekin. Baina ez dugu karearik erabiltzen. Eta hori da, diferentzia gehiena. Gaurkoan, arto urdina erabiliko dugu, pixka bat desberdintasun puntu bat egiteko. Eta kolorea ere bai ikusiko duzute. Ura jatzen duenean barruan, aldatuko du kolorea, eta more hori argitu ingo da. Montaia erresa izango da. Behian, tortillaren takoa, mexikarran gaudela. Gainean, haragia. Ondoan, guacamole pixka bat. Eta bukatzeko, tipula hori pikante puntu horrekin. Azkenean, behar duguna da, tako batean, da ogia bezalako antzeko tortillara, gero grasatxu haragia normal izaten da, eta gero bisitasun gauzak. Gaurko kasuan, guacamolea erabiliko dugu, eta tipula hori pikante puntu horrekin. Andele! Bueno hemen txedakagu gure tako, min takoak. Espero dut gustatu izanak. Animatu zuren etxean prestatzea. Venga, aio!
Iadur, artista hutza aiz, irakakik humoria eta nolako errezetak, Eskerrik asko, eta aurrenan, haberzi herrialdeta jute gaituken nirekin. Besarka handi bat. Bueno, gurian jarraitzeko. Bakizue telebistan magiten deula, denbora pixka pasa da, eta dakau piperra erreta. Ingo deuna da, azala kendu, pepita kendu, lauki txikitan, eta bertara botako zu, bale? Venga, eta nik ingo jatena dek, hemen dakat, ja, indala autolizia, eta hau magia da. Egia esan askotan, masan sartzen dugu amasadoran, ogileiteko, eta horra gaina askotan puskatu iten da, eta estresatu iten dugu irina, eta autolizi txiki batekin, ja, hidratatzen da, bai gaina botako dugu, eta segituan, ikusiko zuen olea, bere gorputza hartuko duen. Eta bestalde ingo deuna da, mingaina eman, zeratik hau dira, badijo aurraka, pixkanaka. Bueno, tea ekoizteko garaian, lehen esan dugu nola landaria, landare txikiak harri zenitun, hasi diala, guain gerrilla pixkat izorratzen aizeala, eta gero ikuseten bezala hor belartxo batzuk freskuak ekarri dituzu, hasi zeateia jasotzen, ez da? Dura hilabete bat, bai. Dura hilabete bat hasi zeatea. Eta nola da, hori jasotzen da, ostotxo hori, baina guri etzai gola iristen freskua. Ez. Ze prozesu daka horreaino iristeko? Lehenik eskuz bildu. Hau da, lehen urratx haundiena, ez? Beti eskuz biltzen da? Ez. Hemen askotan edaten ditugun te gehienak, makina batekin ekoiztuak, bilduak izan dira, eta beraz, pixkat landaretik depasatzen den guztia bildua izan da. Hori da. Baina, gero kalitatea bermatzeko, hori, eskuz biltzen da, eta hola, hautatzen dira bai kimua eta lehen ostoa edo lehen bi ostoak biltzen dira. Azkenan hor dira molekula guztiak kontzentratzen eta kalitate guztia... Eta orduan zeiten da, kimu txiki hori hartzen duzu, pam, eta jazta. Ja, usta landare horrena bukatu da? Ez. Beste kimu bat atezu, beste kimu bat atezu. Hori da, sasi bat dela, beraz, azkenan buruak entzen dugu. Atar bakoitzaren buruak entzen. Beste biatako zaizkio, beste lau. Eta hori da, eta beraz hilabete bat geroago beste bi ateratzen dira, eta lau hilabete geroago beste lau. Azkenan hola ari da hunditzen sasia, sasoin. Eta gero eta aurra gozua zen enian, gero eta gehiago ateratzen duzu, hasieran gutxio da, gero gehiago da. Hori da, azkenan lehen urteetan gramo bat edo ateratzen duzu landare bakoitzetik, eta helburua da 30 eta 40 gramo ateratzen landaretik, beraz, ari da handitzen bai. Eta gero landare hori, hainbeste aldizkendu diozula, estresatu bezala egiten da, o normala da, naturala da? Piskat. Ezin dezu gehiegi igual kendu, o igual utzin behar diozu lasai edo... Eragin gilena da gero bere bizi iraupenean. Azkenan, utzi bandu arbola bezala, 1000 bat urte biziko zen, eta azkenean nik 80 bat urte zatxikiko dut. 80? Bai. Nahikoa, bai, ez da? Nire zat, bai. Vale, oza, 1000 urteko landare daude, Bai. Oianak ere bat dira. Oianak, Oianak ere bat dira. Ze ona. Vale. Eta, orduan, hartzen dezu, saskitxo batekin, edo esaten duen bezala, olibak hartzen juten dia ordeinatzen esaten dena, erra. Zuk, kimua puskatu, eta ere bai saskitxo baten, edo... Kimua puskatu hori, bi behatzen artean. Bai, bihatzakin, tak. Bai, behatzen, azazkala erabili gabe, tak, hautsi egin behar da behatzen artean. Behakin behar du. Hori, simpleki. Hori, bildu, saski batana txiki, hori egiten dugu 3-4 orduz, ez gehiago egun batean. Zegero, bizkarra eta begiak hasten dira pixka gurutzatzen, eta brazola eri gira. Eta gero hasten da transformaketa. Azkenan osto batekin edo zein te kolore egiten alduzu. Eta beraz, depentzen ze kolore egin nahi duzu, eta hor da hasten transformazio guztia eta lan handiena ere, gero transformaketarena. Eta nola da, lehor puntua, lehorra etortzen da hori, ez da? Nola lehortzen? Da bakarrik lehortzia edo prozesua luzeagoa da? Lehortzen bali mozu bakarrik tesuri egiten duzu. Tesuri. Bildu, main gainan utzi lau bost egunez. Kurruskari gelditu arte, ez da? Hori da. Azkenan, helburua da ura eta ezetasunak entzea ostoari. Eta hau egiten duzu tesuria. Eta azkenan nik berdea eta beltza egiten dut. Bi aurkako dituzu. Te beltza erresa da, azkenan helburua dugu ostoa oksidatzea edo. Zein osto lujera erortzen dela ere karbolo batetatik, helburua da osto hori oksidatzea. Eta beraz, horretarako berotasuna, ezetasuna berdu, ere, beraz, baitugu labe berezi batzu. Gero, ostoa biribildu behar da, landu behar da ostoa, eta horrek pixkat barneko zelulen paretak eta mugak agusten ditu, eta oksidazioa ere laguntzen du, hori esker. Eta azkenan, idortu, azken urratxa dugu idortzea, hori te beltzaren zat. Eta te berdea aurkakoa da, azkenan ez dugu nahi oksidazio hori gertatzea, beraz ostoa berotzen dugu.
Berotu? Berotu behar da. Nola berotzen duzu? Azken, ostoa berotzen dugu, badira bi eskola nagusi badira. Bada Japoniara lugunarekin, ostoak lugun azpian gaina ematen dira, edo teknika edo eskola txinatarra berotasun idorra, beraz, zartain batean edo uok handi batean. Prajitu bezala, salteatu, olioi gabe, ezer gabe, bea bakarrikan. 200 eta 300 gradu artean. Zartaina berotu, ostoak eman barrenan eta 15 minutu zegoen nahasten. Bueltaka. Ez baita ege behar, ostoa. Bueltatu, eta hori horrek nauzu barnean duen molekulo bat hiltzen du, oksidazioaren hori erruduna. Gero, biribildu ere, badira beste eskola batzu, Japoniarrak ari dira ezkerretek eskuinera biribiltzen ostoak, txinatarrak borobilez, koreanoak ari dira aintzinka eta gibelka, bakoitzak bere teknikarekin egiten du. Nisaitzen ez Euskal Herriko teknikatxe baiten, baina. Eta ikimintatuek teknika hori zuria da, edo xatikan... Txinakoa eta Koreako artean. Nasketa bat egiten du. Baina beti eskuz. Eta hau iteko, zer dakazu, obradorea prestatuta edo nun prestatzen dezu guztia? Betu gauzat esango izute, betu hemenekan, eta bakizuen nola, honek indet ja aurren autolizia, gero, amasatu txiki bat, eta hoia lehendabiziko fermentazioa emango dio. Lehendabiziko fermentazioa eman da gero, hemendekan beste bolatxo bat, ja hasi zala moitzen. Guain ingo diot, forma eman, sesamo eman, eta plakatxon gainean jarriko deu, bigarrengo fermentazioa emateko, labera sartzeko. Vale? Barkatu, mozten dizuteta. Ez, Nikola, aintzinatzen dut ere pixkat. Vale. Bueno, eta... Eta beraz hori da, te berdea azkenan borobildu, teknika bakoitzak bere teknikarekin, alba da eskuz, gaur egun badakizu makinak badirela edo zerrentzat, baina helburu ala ere edo da, gehien bat nik eskuz egiten maite dut. Hori. Eta sentitzeko ez, sukalarri itzen bezala, beti gauzak edo elikagaiak sentitzeko ongi eta sentimendu egiteko. Bikain. Eta esan dizuten bezala, obradore bakazu, zer berdezu prestatuta hau egiteko, nola, nun moldatzen zea hau egiteko? Bau tailerro bat, etxe ondoan, bau etxe txiki bat, eta horretan baituten ere bizpairu makinak, eta horretan ibiltzen nahi egunak eta egunak, hanbarnean. Ez banaiz pentzean, gara jauetan, hanbarnean pasatzen duen ere mora, hori, tea prestatzen eta idortzen. Bikain. Eta gero prozesu hau, hori ja te berdean, nik ulertu etenez, batek egun momentu bat, 3 minutu sartaian iten dezu, bestia vaporen iten dana, ezetasunakin aterako da, ez da hori lehortu inbeharko da, ez da? Ontziratu baino lehenuo. Bai, edozein ekintza, bere helburua du idortzea, ez? Osto batek badu eguneko 80-90 gura, eta azkenan produktua bukaran eguneko 2 eta 5 artean dukan behar dugula. Beraz, edozein urratx, azkenan helburua da ura kentzea. Eta ur hori kentzeko, zer dakazu, lehorteko leku batzutan jartzen dituzu edo nola moldatzen zea? Bai, edo zartainean pasatzeak horrek ere kentzen dio ura. Gero eta denborak egiten du hori, labeak azken urratxa bukaeran beti izan da labe berezi batean, baita labe bat aizearekin askotan. Niko 30 gradutan ematen du. Aizia xoa, bestela eganateako dira, ez da? Eitxia. Aizearekin bajenan, baina eitxia. Eta hortan egoten dira 6-8 ordu artean, eta idortzen dira hola, pixkanaka. Denbora hartuz. Eta gaur ikusiet, ostoak ia osoikan etortzen dira, ze batzutan tea hautzan etortzen, ez da? Te matxa da hori adibidez, hori hautzan etortzen, hori desberdina da, beste gauza bada? Matxa azkenan da te berde bat, berezia, Japonian egindako te berde biziki berezi bat, Japoniari soilik dakitenak egiten. Hau da, eta normala da, jautza moduan izaita, hau normala da. Azkenan helburua da ostoa jaten dugu. Urarekin hasten dugu eta ostoa jaten da, jautzu moduan. Gero arazoa da industrialek, ere askotan tea pixkat errautz moduan ematen dutela. Hau, azkenan kantitate gehiago egiteko eta erresago sartzeko potontzitan eta poltsa txiki hauetan eta hori da. Hori inglesek dute garatu. Beti nik usten duen bai Japoniatikan, Asiatikan etorri dela hor, baina guain hau mundu guztian da zabalduta, ez da? Tea bai. Kasek-Asiako herri guztietan baduzu, Amerika Latinan ere baduzu, Estatu Batuetan ere, Europan herri guztietan ere bada. Baira te soro batzu. Baina azken busturteetan, hori iparraldean, dela olako dinamika polita, bagira 10 bat ekoizle, eta badirudi nik uste baldintzak eta baitugula tea ongi egiteko. Eta, adibidez, tiak kafian aldetikan, ze onura dazkago kafia, itzengo dugu, kafia badazka bere onura eta bere gauza txarra eta ona, baina tiak zer dazkago, onura gehiago dazka, hobeto da gure osasunantzako, ere bai dana bezala bizitan, tamainan hartu behar da, pasatzi ez da ona? Hori da, ez? Jartan den bezala pixkat denetarik, ez? Baina pixkat. Azkenan, teak badu, kafea bezala, kafeina badu. Molekula hori badu, kafea bezala, molekula berdina da.
Gauza bakarra efektu ezberdina egiten dola. Kafeina kafean hutsa da. Zen molekula hutsa da, beraz, gure gorputzan efektua zuzenan egiten du. Aldiz tean, kafeina beste molekula batzuekin nahasia da, eta gure gorputzak denbora gehiago behar du inesteko. Eta horregatik egiten da kafeak eksitatzen dola, bapatean, eta teak gehiago estimulatzen. Horregatik budistek asko erabiltzen zuten, otoitz egiteko eta egoteko iratzagirik luzaz, tea daten zuten. Hasi zea otoitziten zure bai? Budista bezala? Guandik ez. Ez, oraindik ez. Bueno, lagun, hementxe, asko ikasten, Beitu, ogiltxuak, hemen dazkau, martxan, utziko dugu arrotzen, eta arrotzen dianian labea sartuko ditugu. Eta gero ja, hasiko gara hemen ia limoi da oreganoekin hau listo dakazu, gero entxaladatxu egiteko hor dakau, hau barruan sartuta listo, ingo deuna da beste reportai bat ikustea jungo gea. Luramakea jungo gea, eta ikusiko zue. Hemen dauden kimua bezalako hauek mostazana dira, behaiek haundiagoak ikutziko izkigue, eta beste zeo zer bai, guazen ikastea. Kaixo Joseba eta ekipo, hemen gaude Gamizfikan, lursail polito honetan, Luramak bion, gaurko egunean Mizuna eta mostaza morea ezagutuko dituzue. Bueno, hemen gaude, geure mostaza morearekin, bere jatorria Asiakoa da, eta Brasika familiatik dator. Hauxe da, asaren familiakoa. Mostaza moreak udaberriko azkenengo ataldian landatzen dugu normalean, eta udaren lehenengo hilabetetan bukatzen dugu bere usta. Mostaza moreak lantzen hasi ginenean ezen oso ezaguna, baina egia da gaur egun gero eta fama handiagoa hartzen duela merkatuan. Bueno, ikusten dozuenez, hosto moreak baditugu, hosto berdeak bai, eta kolore polita hauekin. Zelan jaten da mostaza moreak? Bueno, nire aholkua betiko moduen badakizue gordina, bai, entzaladetan. Egia da, mostaza morearen hasiekin mostaza saltza egiten dela, bai. Eta zaporearen aldetik bere ezaugarri berezinetako bat izaten da pikantea dela. Hemen ditugu Mizuna morea, bai, eta hemen Mizuna berdea. Jatorria Asiatik, baina egia da Japoniako aldean oso ezaguna eta oso preziatua da. Eta jakin dezazuen, Mizuna mostaza morearen familiakoa da, hauze Brasika familiakoa da bebai. Hemen Luramak bion landatzen dugu Mizuna eta mostaza morea garai berberean. Mizuna mostaza morea baino pizkat ezagunagoa da, eta zaporearen aldetik oso suabea da eta oso mamitsuak ditu. Eta ona hemen galdera, nola jaten dugu Mizuna? Normalean, ensaladetan gordina jaten da, baina egia da frijitua jan dezakegula, kaldoetan edo sopak eitzeko, eta Japonian esan duguenez oso preziatua da. Eta nutrienten aldetik oso aberatsa da vitamina K, baina hortaz gain antioxidatzaile kantitate pila bat deuko, hortaz zahartzea atzeratzeko superaproposa. Beno hau da dena gaurkoz, hemen ditugu mostaza morea eta geure Mizuna, dakizuenez Instagramen Luramak bion, edo zapatuetan gure lurreko merkatuan Bilbon aurkitu altituzue produktu polita hauek, orduan, hurrengora arte eta agur. Haupa Nerea, eskerrik asko, eta eskerrak zu bezalako nekazari dauden bagudenak ondo elikatzeko. Eta hi bezalakoak ebai teharrak hartzeko. Bueno, hemen, behitu, telebistak emagia iteu, pasade dia hemen ordu tardi gola biharko du, arrotzen, eta guan ja, arrotu diala, labian sartuko deu, eta gero ja, utzi bidarko dugu ostutzen, iriki eta osagai guztik barruan sartzeko. Hau badijua labea, eta guain adi launa, esatik Mikelek, ehundoko te bat prestatuko igu. Eta jakutziko izkigu, nola prestatzen dian, jakiteko trikimaina honak, ezta? Hori da. Bueno, ura, nolakoa, irekiten jarriko dugu, o nola biharrezu berez? Alba bada, 70-80 gradu inguruan, beraz. Vale. Bihatza sartuta erretzen badu gehiagi, jagaizki. Iraki nahintzen. Iraki nahintzen. Vale. Orduan, komeni da, 70 graduraino iristia. Gutxi gora bera. Te berdearen zat. Vale, eta hori, zenbat biharrezu?
Piskat? Aski bai. Katilu da tikiak diteko. Katilu bat iteko, bale. Eta, orduan, gehiegi irakiten badeu, eta laro, irakiten du urak 100 graduta iristen da nian. Bai. Orduan, 100 gradutaino iristen bagea, ze gertatuko zan? Gero propietatik eta hiltzen diala, ez dala zaporea inuna gelditzen, o zer da erazua? Edo zen gisa, te on bat edo te txar bat irakin ala ez, egonen da ona edo egonen da txarra. Hori arazorik ez, baina nazu, ala ere, badira temperatura batzu errespetatzeko, adibidez, dependitzen du ze te mota dituzun ere. Baina, te industrial batenako, 80 gradu zaitea, azarazorik. Gero, usta finakola eta eskuk bilutako osto hauek, pixkat, ala ere, fragilagoa dira, dakit baten euskaraz, baina... Eta beraz, kaso egin behar zaie, hausten aldira. Ura bero egin bali bada, beraz. Komunidala ere, errespetatzea, 60, 80 gradu arteko temperatura. Bikain. Gero, prozesua badakit, teleku berezita hartzea jute zeanian, askotan, jartzigue, temporizadore bat, ezta? Zenba denbora egon behar du, infusio horrek egiten. Gure Europako mendebaldeko ohituretan guk usten dugu 3-4 minutu. 3-4 minutu. Nahikoa da? Temperaturak ere badu eragina, gero ezta beroago izan, eta gero ezta denbora gutxiago edo alderantziz. Batzutan ere tea posible da ur hotzarekin egitea, eta kantitate bertan ere, baina ordu batez utziko duzu. Ostoa. Eta emaitza beziki politatxe baita. Bai, lortzen da, bai. Eta gero, ontzi egokinena, betu nik hor badakat ontzitxo bat hola... Hor gaina, saretsua daka barruan da dana. Ez dakit hori egokia dan, edozein lekutan aldeunin, aproposan edalontzi bertan itia... Ni maitu portzelana eta lurraz egindakoak. Nik kusot zurea dela burdinezkoa dela, eta azkenan Txinan eta Asian burdina erabiltzen da ura berotzeko, baina ez tea egiteko. Azkenan bada trukaketa bat tea eta ura eta burdinaren artean. Burdina lortzeko hobeto da lenteja jatia, ez da? Hori. Ez portzelana, berina edo luja, lurrezkoak ere bali madira askoz hobeto. Bikain. Bueno, hemen txe, hau ateako deu, boltxo bat ateako deu entxala egiten juteko. Ja, nik uste beroa dugu. Bai? Hola, nahikoa. Vale, bikain. Oso ondo, itxalduko deu, hau bertan botako deu, eta baldakizu hau bola zer dan. Hau bola. Salmamez. Itxura aga, Ni Iruñara noa. Iruñara, vale. Ai, ama. Bueno, hau barruan, eta hau ere, bai. Txantxa, zan, inorrez azarratzea, a ver, egia zan, hemen beti, humorei gabe zeingo dugu bizitza honetan, ez da? Jonta jazen duzu. Bueno, eta orduan, hau ja, espin burbila, eta ikusten den ja kepixka botatzen lurruna botatzen azten dala. Eta lehen burbuila hauek, ateratzen nire larik, azpian, baina nahiko da. Bale, guain, hor, erakutsi, ekarri desuna. Zein dia zein zehazki? Ekarri izkizut, mira, bi jatorri ezberdin. Bi puntako dituzu Euskal Herrikoak. Etxekoak. Hemen beltza duzu, eta hemen berdaetek. Usan zuen bezala, ostoak osoak dira, ez? Osea, karrituzu zuk ezeko izitakoak ikusteko kukere, bai? Hori, hauek dira Sri Lankakoak. Sri Lanka, bale? Zergatik, Sri Lanka da inglesen kolonia hori bat, ez? Eta inglesek hori hauek dute garatu erjautza moduko te hori. Eta Sri Lankako herriak atxiki du kultura hori, ez? Indiak bezala ere. Azkenan, inglesen kolonia hori guztiek atxiki dute inglesen ohitura hori. Hauek dira Sri Lankakoak beltza eta berdea, eta nireak. Grazora, osto osoak, azkenean. Hola usaitzen dezu? Hola txikituta usaitzen da? Posible da. Hau dugu, hauan txartu hori. Hau bai, karen du guztu demorarekin. Azkarra ez du, baina... Ona da, gure osasunak esan dugun bezala kafeina dakala, bueno, kafeina ez, teina daka kasu honek. Teina, baina berdina da. Teina da kafeina, molekula berdina da. Berdina da, bai. Ze propiedade gehiago emango izkigu honek guri? Askotan erraten da te berdeak antioxidanteak ditula. Antioxidanteak, bale. Eta gehien bat hauek dira, beltzak pixkat gutxiago ditu, oksidazioaren gatik gutxiago ditu, baina jatan lixeriketarentzat hobetu dela beltza, edo bada besta iluna ere, deitzen dena te iluna, hau lixeriketarentzat biziki ona. Azkenan hori, gehien bat du ura ekartzen baitu, gure gorputzari azkenan ura ekartzen dio, hau ere gozoa da, eta gehien bat hori da. Oksidanteak, antioksidanteak, hori izatela bai laguarentzat, ez zahartzeko, baina nik uste segitzen dugu zahartzen. Beraz, gehien bat hauek dira. Eta jarraitzia sartzen, nik omen izai. Ez dana sartzen, seinale txarra, hor gelditu dala bidian. Bueno, eta hori, ja, prestak kasu egiteko, ekin jozu, nabazu. Bai, inen dugu te beltza inen dugu. Bale. Zu zein hartzen dezu? Dependitzen ze momentutan. Goizetan berreta edo beltza berdin zait.
iratzartzeko eta gosaltzeko, eta gero egunean zehar, dependitzen du. Bero balima da, berdea nahiago dut. Bero balima da. Eta bestenaz, neguan eta hola gehiago beltza edaten dut. Baina hori humoraren aldetik ere, edo arabera egiten dut. Eta badago jendia, bate bat iteunean gero berrera beliteula. Gero zein berrera beltzezu, baina ja kafeina o teina gabe da kasu, ezta? Hori da. Bigarren gorrek ja ez da sustantzi hori, ezta? Eta loek baino lehen. Bale, gaueako igual berrera belitakoa, ezta? Hori da. Ados. Hori da. Eta abantaila hori osoak direlarik. Azkenan, bizpairu edo bost infusio ere egiten aldirela, segidan, eta oraindik azkenan ostoek gustua eman arte edo gustu guztia eman arte. Bai, utzi arte, ezta? Bai, esentziak endu arte, ezta? Hori da. Ona. Baz hori da. Utziko dugu 3-4 minutuz. 3-4 minutuz, bikain. Eta gero, edanen dugu. Bikain. Baitu, zuk bukatzeko, hori hor egiten dan bitartean, honea botako zu. Limoian erdian zuku pixkat, eta oregano pixkat. Eta hori ja listo dakau. Eta hemen, ingoetena dare bai, baitu, rabanito hauek, dala errefautxoak euskeraz, dakskau listo, entxaladan gainetik botatzeko, hau kanpora, hauek hemendik botako ditugu, horrelaxe, vale? Eta, falta zitena da, kimuak botatzea. Mostazan kimuak ebai botako ditut honea. Vale. Gustura ez? Bai, bota fundamentuakin, bai. Eta hau, askotan, usten badeu, hola, sukalden iskina batian, zure zoizkaz egiten duen bezala, beste bi kimu botatzen ditula, ere bai botatzen ditu batzotan. Bueno, jarriko dugu hau hemen horrelaxe. Eta, ingo deuna da itxoin. Zeratikan, labian dazkaun ogila guandikin gabe daude. Ingo deuna da, labetikan horiek atea, ostutzen utzi, eta segituan gatoz, montaia egitea. Bueno, bagoaz, ogikin da, entxala listo, nasketare bai olibena, eta tea egiteko garaian. Hartu berda holaxe, naturala, ogeo batzu bakizu, esne pixkat, esti pixkat, kafe pixkat. Nigat beti askatasun osoz. Askatasun osoz. Bakoitzak edan dezala nahi duen bezala, bai azukjarekin, bai mentarekin, bai zuek ardu erosi, eta kalimotxoen berbazu, kalimotxoen, ez da? Apunt hori da, ez? Pena matu batzutan, ez da? Segun ze botatzen duen min pixkatingo izu, ez da? Bai, gero dependitzen duzu ematen diozun. Gero, ematen duzu menta polita edo landare edo fruitu ona, polita, nik errespetu guztiarekin egiten dut. Karo. Hori da. Beraz, azkenan nik nahi agut naturala, edatea, baina gero hauek dira nire gustuak. Eta bakoitzak edan dezala... Nahi duen bezala. Ba, begira. Bai, Marokan menta eta azukjarekin daten da, Inglaterran esnearekin daten da. Claro, hori, kultura bakoitzak, ez da, eta gero etxe bakoitzan ere bai, ez da? Gainera. Askotan hori gertatzen da. Hori da. Bueno, hemen, uste, miau pare bat bai sartuko izkiola, hemen, inga, bat, eta bi, horrelaxe. Gainen berriro, indezun alinio berezi hau, bai edo bai eraman behar duna, vale? Eta hau horrela, listo gau, gero bestia ingoete bai, Eta, kontatu, Mikel, Ilgora jarri behar deu, zuri eskatzeko te hauek etxea ino iristen dira, edo nola kudeatzen dezu hau? Bai, edo internetetik edo manatu. Bai. Edo bestenaz, bai, pajaldera etorri bazko ziste, ikustera. Eta posible ere pentsea bisitatzea, soroa bisitatzea ere posible da. Bisita giatuak eta egiten dituzu talakoak edo? Udantzeak, bai. Ja, gara jauetan orain uda berrian ari naiz jalan buru eta belarri ostoa biltzen eta transformaketa egiten, ekoizten. Eta gero, ja, uztailetik goiti, ja, soroa idekitzen dut. Eta hola, jende ere bisitatzera, txinara joan gabe. Tesoro bat ikusten da hemen. Ondo, garrantzitsua txina joan gabe, tie bisitatuko dugu. Vale. Eta esan dezun bezala, gero eta ekoizle gehiago zaudete hemendikan, Bai, bada dinamika polita bat. Bai, kostaletik Santa Grazira, Siberuan eta mendietan ere tea ikusten dugu, itxaso bazterrean, hegoaldean ere ari dira ja Bizkaia inguru hortan eta ekoizten, eta ari da pixkanaka. Gero horrateako dia, guente desberdinak, ez da? Horri arduak ingertatzen dan bezala, nik pentsatzen dut, segun ze altura niten dezun, segun ze orientazio, segun ze... aterako dia desberdinak, ez da? Eta ekoizleak ere... Eta ekoizleak ematen dion prozesu eta lehor puntxu hori, ez da? Bakoitzak hori xo dezala bere nortasuna azkenen, ez? Dudi gabe. Bueno, hemen, behitu hauetako bera jundielak hemen jarriko ditu gure bai, errefautxuak, zu barroa, eta hemen dakau, gaurko platera. Bueno, Mikel, eskerrik asko tortzeatik, eskerrik asko iten dezunagatik, hemen bertako tea ekoizteu, euskalduna, eta
gaina naturala eta Begira, osasungarria. A ber, akutsi. Ez dut, hola, bira, hori magia bezala. Tak, utzi, ari da isortzen, Bikain. azken tantak berreskuratu, eta hori da. Eta hau gau bian, kafeina gabe egiteko. Hori da. Kafeina egoteina, barkatu. A ber. Zego, oso esaldau bestia txintxiniteko, txintxiningo dugu. Horrekin, eman pixkat beraz. Horren bajenean. Venga, ba. Banatu inberata. Osasun da. Eskerrik asko, Mikel. Adio lagunak.